Ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, watashi wa Robote desu, kore ga Euro Truck Simulator game desu. Eta gaurkoan simulazio pizka bat ekartzen dut, flipaltzen egongo zari ziur aski, ez duzulako ulertuko nondik nora eta zer demonta egiten duda. Ez, hau. Zer demonta egiten dudaun joko honetara solasten. Ba, esan dut, egingo dugu pizka bat bideo ezberdin bat, utziko dugu pizka bat gameplayen importantzia hori pizkat alde batera, ez? Eta hasiko gara, bueno, emango diot pizkatxo bat baita ere, ez dakit, aprobetxatuko joko hau, pizkat txapa emoteko, nire bizitzaren aspergarri honen txapa emoteko. Hala ez dakit nola, ez zelan, baina, bueno, ziur aski nago, ziur nago edo ziur egin nago, partida edo bideo honek zatiketa asko izango dituela. Ziur aski egongo direlako momentu pilo bat nun izilik egongo naizen jakinik ez zer esan, joaten zaidala. Eta hasteko, ez dakit oso nola hasi edo nondik hasi edo zer hasi, zer esaten hasi. Nondik hasi, aldera hona da hori. Nondik natorren, nora noan eta nor naizen igual, ez? Ez dakit, bueno, ezagutzen nahi ez soberan jada. Pizkat badakizue edo ideia bat egiten duzuen nolakoa naizen. Gara hobeagoak ditut, gara txarragoak ditut. Adibidez, azken alde honetan pizka bat erdi triste nabil, naiz eta zuek ez nabaritu asko, ez? Ez nabaritu igual fizikoki edo zuzenekoak edo bideoak egotzen dituenean naiz eta hori ez nabaritu. Daramat garaitxo bat nun pizkat erdi triste, erdi holan, loreako bezala pizkat bura ez dutenean bezala, hor, pizkat buruz bera nabilera. Bueno, pizka bat bizitza, bueno, ditut garai batzuk super pozik, ez dudala zertan pentsatzen, eta ditut garai batzuk nun super triste zeletitzen naizen, hainbat gauzetaz goratzen naizen, nire bizitzan kaskar eta mirdoz honetan zehar. Eta bera nator, besterik gabe, hor nago. Suertez, bueno, pizkat hobeto nago, hilabete bat edo 2 hilabete pasatu dira. Bideoen kantitate hori murriztu egin nuen arte, murriztu egin nuenetik. Pare bat hilabete pasatu dira ja da, pizkat hobeto nabil, azken aldi honetan. Baita ere, bueno, ezagutu dut jende berria, kide bat esatu dirako WhatsAppeko parde bat taldetan, eta ezagutu ditut pare bat pertsona, bata nitaz pasatu egin du pilo bat, bestarekin orain hori hitz egiten, pizkanaka, nahiko ondo, gustora, ezagutzen, ez, pizkatxo bat, eta ea, bueno, ez baiten gustatuko leitzadak beraren gana hurbiltzea, ez, bera Kataluniakoa da, Bartzelonakoa. Eta, bueno, personalki ezagutzeko, pozik gaude biok, gustora, pilo bat hitz egiten dugu. Orduan, bueno, ea zer gertatzen den bizitza honetan, ez, pizkat hortik nabil. Ea, bueno, hobeto sentitzen naiz, ez, baina, kabroia, vale. Ez, bueno, laguntzen ari dit hori pizkat hobeto sentitzera, gustorago, ez, norbetekin hitz egitea daukat hor gauzak komentatuz, hitz eginez, gertatzen zaizkidanak, farregatzuk egiten. Bera beste pertsona pizkat izaera zebe tristea da, hainbat arazo izan ditu, nirekin hitz egitea laguntzen ari dio, eta hori beti primeran datorkigu. Bi hori, mundu guztiari batzutan badago momentu batzuetan, ez, nun orokorrean, edo, ez dakit oso nola esan, egon izaten hori da, momentu batzuk nun uste dugu, denarekin gukal dugula, dena jan aldugula, dena aguantatu dugula, eta denarekin aurrera egin aldugula, baina, ez gara konturatzen, realitatean norbait behar dugula, aurrera egiteko, ez? Gurekin egotea, hor, guri entzutea, gurekin hitz egitea, eta behar ditugu gauzetan
Ui. Horbe, ia. Ez, berditugun gauzetan batzutea, laguntzea, gomendazioak esatea, eta lakoak. Bale, beraz, norbait laguntza hori eskatzen badizue, ez esan ez beldurtu. Batzutan, uste duguna baino ginago eskaini aldigulako. Bale? Beraz, beldur barrik, egon, txegin, zagutu, eta nordak izagerta daiteken gero. Behar bada primeran eramaten sari eta gero jugadortik zer polita gora doa edo. Nordak izagerta daiteken. Hori gutxi gora bera nire bizitza pertsonalaren inguruan. Por txerto, azkenean Bartzelona banoa ezagutzera, bai, bideo bat pentsatuta daukat, nola zelan eta bar, youtuberrak beti kamerekin joaz toki guztetara, ezagutzen duzue. Bueno, youtuberrak, blogak... uste nuen Ikea jartzen zuela, mamma mia, le digo... zer gehiago? Gameplayen aldetik bakit jetxera izela, momentuz holan jarraituko dut pizkatxo bat gehiagoan, bale? Boikia izango balitz bezala. Momentuz mantenduko naiz pizkatxo bat gehiago lan, ea zelan amaitzen dudan eta bar, eta ikusten baut ja definitiboki pizkat hobeto nagoela, bale? Zuek ez dakizu ez nuen komentatu, baina pizkat bajoia ergin hasi nintzenean, bale? Bajoia hasi nintzela konturatu nintzen, larun batetan, pisatu nintzen, ez? Pisoatek zegoen pisu bat, ez dakit non nengoen, pisu bat zegoen, eta pisatu egin nintzen. Edo nor egin dezake hori. Eta 80 kilo pisatzen nuela ikusi nuen. Bueno, esan nuen, ostea, hasi behar nahi zaintzen, eta hau eta bestea, baina, bueno, ni tan mal. Nik normalean 85 kilo inguru nago, 80 kilo jada gehiagizkoa da, bale? Eta azkenengo aldian kriston bajoia mazian, azkenengo aldia 57 kilotara heldu nintzen, bale? Hori saiestu nahi dut, hori nahi lor saiestu nahian. 57 kilo niretzat ez da ona, bale? Arazo larria da. Potolon hau, bai, berez. Berez potoltsua naiz, bale? 5 kilo, bueno, metro 86 kilo ez dago txartu ez, baina gariz, bueno, pizkat, tripotxo pizkatxoa daukat, errez azten naiz kiloak hartzen ez, ordenagailua horrean pilo bat orden maten ditut jolasen eta bar, eta errez azten naiz kiloak hartzen eta alakoak ordun. Bueno, hori saiestu nahian nabil, besteak beste, gero baita ere konturatu izan nintzen, asteburu horretan atera nintzen, larun bat guztietan bezala, atera nintzen bezala, eta kriston kogorza hartu nuen eta horretaz aparte tabakoa berriz hartu nuen eskuen artean, eta hori ja ez nago egiten gerrazia, nik orokorrean ez dudako erretzen, edaten dut, bai, baina oso asko kontrolatzen naiz edaterakoan, bale? Badakit neure burua neurtzen eta noiz esaten dudan aski. Nire gorputza ja berez esaten dit, etzen puntu batera non esaten dit, aski da, ez dut gehiago nahi. Larun bat horretan, nahiz eta hori esan, jarraitzen nuen, bale? Eta horrelakoetan jazten zaretan eta gainera tabakoa erraitzen duzunean, momentu horretan, orokorran ez dut egiten, baina hartu nuen berriz zigarro bat eskuen artean eta zonun ez. Hemen zoz horretatzen nahi da, txarra dena, begiratu behar dugu zergatia eta gelditu. Bale, horregatik pizkate nivela murriztu nuen, utzi nuen utzi nuen baita ere moderatzailea izateari, joko supremazi jokoa, supremazi ez, Call of War jokoa, bale, nabaritu nintzen guzti horiek, hitz egin nuen eta zonan, oie, hau eta hau, utzi nahi dut, mesedez, esan zidan, bale, urratzen zuela, eta utzi nuen moderatzailea izateari. Gainera ja, hori esan baina ja zin nintzen ja, nabaritzen ja pizkat, joia ematen hasi nintzela. Orduan, hori. Hori alde honetatik.
Kriston, espero dut oso luzeaz geratza bideoa, porque ez nahiz iziltzen ez da urazpian. Me cago en la mar. Nik uste dut mosketak izango zitula, eta igual ez ditu mosketarik izango. Hori nire bizitzaren inguruan, gameplay kanalaren inguruan, bizkat aguantatu nahi dut lehengo erritmoa hartu baino lehen, bale? Zeren eta, bueno, ikusten nahi dut nola amaitzen dudan, bizitza eta bar, eta ja horrekin ja, hautatu gauza bat edo beste egin. Bale. Hau da, jarraituko ditut bideoak egiten, zuzenekoak, gameplayak, eta bar, baina, momentuz, orain arte ibili naizen bezala, pizka bat, neurri edo egun edo ordu zehatz batzuk izan gabe, bale? Hobeto nagoenean edo hobeto sentitzen naizenean, ja, pizkanak gogoran noala, momentuz, ja hartuko dut berriz lehen neukan erritmoa, hasiko naiz grabatzen kabroi bat bezala berriz, erritmoa berriz hartzen, orain erdi paratuta ditudan serie horiek berriz igotzen, bale? Eta, bueno, 3:00 betiko lez, eguerdiko 3:00 publikatzen, zuek ikusteko, eta bat nik uste dut ordu aldatu nahi baduzue komentatu eta aldatuko dut, bale? Niri berdizete eguerdiko 3:00, zein goizeko 8:00, zein arratsaldiko 7:00 publikatzea, bale? Nik uste dut oporretan publikatzen nun gaueko 9:00 eta oso ondo zijoan, jendea igual afala ordu egokia delako eta bar, baina klase egunak hasi zirenean jaitsi aldatu zenuten batean, bale? Orduan eguerdiko 3:00 esiltzen publikatzen, baina nik uste dut hor justo janosteko... Cago en la hostia! Cago en josor, kriston frenada eman dau kabroiak. Euneko bata mina kamioian, baina euneko batarekin ondo joan algara. Hori, eguerdiko 3:00 hautatu nuen pizkat, nik uste dut eguerdean hor justo janostean edo jaten ez pasabiltzate, justo jan egin duzu edo jatekotan zaudete, orduan nik uste dut ordu nahiko desentea dela publikatzeko. Gomendatu bideojokoak baita ere mesedez, gomendatu 8 hortik joan esaten, egin jokonen gameplayak edo beste honena, nahi baduzu beste hardcore erreto bat bota, egingo dut ere, lasaitasunez, gainera eta gustora. Gomendatu jokoak, seriak, eta bar. Nafar erresumarena luzerako doa, bale? 21 edo 22 saio goaz, baina luzerako doa. Bale, pentsatu bukatu behar dugura Crusadeikins eta gero hortik pasatuko dugura Europa Universalizela. Orduan, Nafarra erresumaren bideo horiek luzea hartuko du, denbora beharko dugu publikatzeko, bukatzeko serie hori, luzea izango da, lasaitasunez, pizkanaka, lehenengo serie potentea dela esan dezakegu, nire kanalean, bale? Orain arte, errekorra gainera zeukan Blood Bowlekoa, aspaldi ez dut egiten Blood Bowla, por txerto, behar badain beharko nuke berriz. Hostia! Ui, radar hori! Blood Bowla, badakit pendiente dagoela oraindik hasi ginela, eta erdizko txinuen Metro Last Light, behar bada berriz hasiko naiz egiten, eta bukatzeko. Gero dekogu Hearthstonekoa, dekogu, lolekoa, klasifikatorian esan behin egiten ditudanak. Brontze 3, goratzen dute, Brontze 3 jarri zigun. Bueno, ez dagoela txarto, ez naiz kesatzen. Eta hori, gutxi gora era, gomendatu jokoak eta abar, eta joango gara egiten aldugun einean, erritmoan. Pendiente daukate egiteko pizkat atiratu talguarraren berakustea pizka bat eta abar. Baina, bueno, igual hori pizkat bertan bera usten dut eta itxaroten dut
zera Total War Warhammer ateratzera zeren eta ja hemendik biloetetara aterako da eta kriston gogoak ditut Total War Warhammer zelako izango da hori Total War Warhammer kriston gogoak ditut ikusteko zerako obra egin duten pentsatzetari naiz baita ere Cities Skylineseko beste saiotxo batzuk egitea bota hortik gomendioak eta, bueno, esan, nahi duzuen, ez duzuen nahi, eta guzti hori. Komentatu, besterik gabe, eta nik saiatuko naiz gauza batzuk edo beste batzuk egiten. Eta hori gutxi gora bela horrekin, kanalari buruz ere bukatu egiten dut. Behin bai ez dakidela zer komentatu zer esan. Bizkat, alo, loko egin dut hor, 500 kilometro, berronda 50 kilometro bertzen zizkigu oraindik. Eta ez dakit zer komentatu zertaz hitz egin. Hori arazo larria izango da. Bai, orain goratu beste gauzat komentatzeko. Leicester, martxoaren 7an, nik egiten ari naizen harakin kurtsilloa bukatuko dut. Horren ostean, praktikak hasten naiz, vale? 120 ordu praktika, eta suerte dizka batekin kontratau egingo naute. Ea lortzen dudan kontratatzea. Honek bi arazo ekar ditzake. Vale? Alde batetik, bueno, arazo bat ekarriko du eta onura den gauza bat. Arazoa izango da, claro, lanean hasten banaiz ziurazki gameplayin kantitatea eta bar murriztuta ikusiko da, edo eta erritmoa jitsi beharko dut, edo beste ordu batzuetan grabatu beharko dut, edo beste ordu batzuetan publikatu, edo dena delakoa. Hori momentu heltzen danean, komentatuko dizuet eta salduko dizuet eta saiatuko naiz helik eta lehen egiten. Hori alde batetik, baina horik beste gauza bat ekarriko du, nun neu diru sarrera batzuk izango ditudan eta horrek askatasunen emango dit pixkat gauza batzuk eta estatzuk egiteko. Alde batetik, orain arte egin ditudan opari gehiago eta abar, eta abar, eta abar. Beste alde batetik, saiatuko naiz. Manga saloi gehiagoetatik mugitzen, erakusteko, ikusteko, disfrutatzeko, turismo bizko bat egiteko, gauzak ezberdinak ikusteko, hemendik ara joateko nik ere, gustoko daukadala, bidaiatzea bizkatxo bat ez, nahiz eta izate adibidez Madrid, Barcelona eta nik zer dakit, Sevilla, Córdoba, Espainian zehar adibidez, holakoak egitea, pentsatu daukat joatea Bretaña hundian dagoen cosplaycon bat egiten dute Yorkshiren, pentsatu daukat joatea Pariseko manga saloiera, direla lau eguna, todo trapo, eta lakoak, bale? Orduan bueno, lasai, denborarekin, astiro, ea hori be, diru sarrera bat izatea hori be, hortik be askatasuna emango dit. Ordenagailu hobeago bat egitea, piezetan, bueno, hau ja, nahiko plaka, ama plaka, edo ez dakit nola esaten den, euskeraz plaka base, aldatza beharko nuke, gustatuko litzaidake baita ere kutsa aldatza, plaka base handiago bat sartzeko, honek dauka mikro TX bat, eta ez dakit TX normal onartzen duen, ez dokate dirari bez, bueno, alanda ere ja plaka base hori 3 urte ditu eta aldatzea, pizkat gogoak ditut, orain aldatu diote alimentazio iturria eta aldatu diot baita ere txarter grafikoa ja, merazizula, txarter grafiko hori lagun bateri saldu diot, 50 euroren truke, eman behar didala dirua orainik. Hori gauzak egiten joatea. Joan zaidala kamioi pizkatxo bat. Hori be, orain txertan gogatu dudala, baina ez dakit zer gehiago komentatu. Baita ere, eta orain okurritu zait. Gure nahi baduzue, egunen baten egin dezakegu zuzeneko bat, Eurotrakean jolasten adibidez, zuek bota galderak, edo bideo bat egingo zuek bota galdera utzi galderak deskripzioan, bale, nitaz edo bitxikeriak dituzen nitaz, edo dudak edo alakoak, bota galderak bai bideo honen komentarietan baita Twitterretik, nik batzen joango naiz, eta egingo dut
hauetako egun batetan egingo dute galdera erantzun bideo bat, oso politak direra, oso onak. Eta nedakit gustoko duzuela nitaz gauza jakitea, dakidalako hori. Zuek oso kotilak zareterako, guztiok. Eta nitaz gauza jakin nahi dituzue. Eta guztiok dakigu hori. Así que, bota galderak, eta nik bideo batetan, Eurotrakean jolasten adibidez, erantzun egingo ditut. Joango naiz hortik begira eta erantzuten, eta ikusten, eta apuntatzen, eta gero zuei erantzuten bideoetan. Adibidez. Hori be, anotatzen dute egiteko, zuek bota galderak eta nik erantzun egingo ditut. 19 kilometroia da, helburura heldu arte, gure gidaria neke dago, kriston lehertuta dago. Ja 18 kilometroia aguantatuko dugu, pizkatxo baten, ja. Ia bukatu dugu bideo hau. Zaitolan beste zer okurritzen edo burura etortzen zuei azaltzeko edo zuei komentatzeko momentuz. Ez dakit 14 kilometro hauetan zer etorriko zaidan. Uste dut dalako zaidela ezer ahazten. Uste dete, ez nago oso ziur, baina uste dut ez dudala ezer ahazten. Handik edo hemendik. Ustez dena ondo daukat buruan jarrita. Beraz, 9 kilometroia da. Hau ia bukatuta dugu. Gure behitan aurrean dago herria, Alemanian gauz, Alemaniatik gabiltz. Alemaniako iparraldean. Danimarkatik oso hurbil, gidaria nekatuta dago. 3 kilometro, hortxe bertan gaude, eta segurazki urtik egongo da lo egiteko eta behituko eta ere kamioia konpontzeko, primeran datorkigula, Hamburgora etorri gara, ze ondo. Baina gasolina behar dugu ja, urrengo, erdizka dekogu lehendik denbora dekogu gasolina lehendik beste bidea bat igual aguanta dezake, baina urtik badago hartzeko, primeran bestela, bideetek hartuko dugu. 2 kilometroia da, pizka bat Hamburgotik, entregatuko du pakete eta ja urrengoko saioan edo, nik jolasten duan urrengoko aldian, baina, pizkat bueltatxo bat emango dut Hamburgotik eta dauden gozak hor aurrean dekogu kilometro bat. Bakinek ez daudela, lasai. Semaforoa ez dugu apurtu nahi. Eta beharrezko atsedena saiestu. Joder, horregatik be izuna dau. Hori berria da, lehen zegoen. Hori autorizazio batetan sartu dute. Ke hor aurrean gaude, ja da. Ez du merezi. Eta mentxe atzean deko hortxe deko guldu egiteko. Ja, entregatzeko gaude, ez zuen merezi, ja, 4 kilometroetarako lo egitea zuen merezi, inondik inola. Eta hori guztiko dakigu. Bai. Heldu gara, Test Limited. Hor logro bat eman digu. Kalte zigorra, 1,6. Ostia. 11.000, ez dago txarto. Besterik gabe, espero zuen gustuko izatea jokoa. Eta bideo hau, espero txapa asko ez eman nahi izatea, baina, eta 10 minutu bakarri, baina, gustuko izan gozepak ez eta besterik gabe, ondo pasa, eta horrekoratela lagunok, hau.